Gernikarte erakusketa, Gernikako artisten erakusketa kolektiboa da, jaia 40. edizioan goaz, hasieran egiten zan gaizkizpanabile BBK-ko areto baten, eta gero ja kulturretxera ekarri zan. Eta, bueno, dinogu elez, baina 40 edizio bitxi gora bera dauzkago, eta zorionez, oraindik artista batzuk, hasierako artista batzuk, ere, hemen dauz erakusten euren obrak, Luis Iriondo bat, edo Jose Antonio Ubiguen, beraz gure zorionerako mantentzen dugu bai erakusketa eta bai hasieretako artistak bai. Ikusiko dozuenez, hemen disiplina guztietako obrak dauzkagu erakusgai. Dau pintura, dau akuarela, dau zeramika, baina azkenengo urtietan ikusten dabe bai, gero eta gehiago sartzen gauz, irudi digitalen bidez egiten diren obrak, eta zentzu horretan, bebai, gu gure buruari holan buelta bat emoten, bebai pentseu izan dugu, igual datorren urteari begire edo, zelan, disiplina horrek gero eta artistak gehiagok erabiltzen da bien, igual eman bardotzagula beste bide bat, edo gehitu beste bide bat, mantenduz daukaguna, eta dinoguelez, betiko artistaen erakusketa mantenduz, usten dugu agian datorren urteari begira edo, zabaldu beharko dugula beste bide bat, formato berriekin egiten diren obrak erakusten, eta artista berri bere lekuare emoten kulturretxien. Guretzako bizitzen dugun krisialderen ondoren oso importantea izan da erakusketa hau mantentzie. Ze hemen, gauza bera gertatzen zaigu, arte estenikoekin, liburu gintzan edo dozein arte munduarekin, uste izan dugu kulturak izan dabela oso leku importantea, konfinatuta egon garen bitartien, eta orduan hori gero, euren merezimendu eta erakutsi behar zan, eta modurik onena da, euren lana erakusten, artisten lana, gero geure eskualdeko edo Gernikako artisten lana erakusten. Eta hau da horren ezaugarririk onena. Nik usten dut, sorkuntza maila Gernikan oso altua dela, ez bakarrik arte plastikoetan, ez da? Hemen gaur erakusten dugu zen arte plastiko honetan, adibidez musika munduan, Gernikan nik usten dut, edozein kontzertutan talde bat beti da Gernikarra, ez? Liburu gintzan, oindala berri, Carlos Gorrinok adibidez, argitaratu du bere liburu berria,
plastikar de plastikoetan, edo arte estenikoetan, badaukago hemen konpainia, erresidentzia konpainia bat, arte drama izenekoa, Gernikan dau. Beraz, nik usten dut, badauela errelebo bat, jente asko dauela sortzen, bakotxak bere horretara, baina badauela, eta, bere leku eta bere espazioa gara da kulturretxien, nola ez? Tokiko hori badakigu, ez da esaten dela lokal eta hori ez da, lo global eta lo lokal. Ez, batetik bestera da bidea. Osea, hasi behar zara bertotik eta heltzen zarelaino, baina bertotik hasi behar zara. Hori guretzako kulturretzerako importanteena da. Izatez, ez da izango dugun erakusketa bakarra udan, Gernikako artisten obrak erakusteko. Txarto espanabil ustailaren 24 aurrera izango dugu bai kalean, fotokalean izeneko beste erakusketa bat, hori fotoka elkarteak antolatutako erakusketa bada, eta baita da, eta zuk esan duzun hildotik ez da, beste modu batera edo planteatuta dau, segingo duguna da, hauteskundetarako ipini ziren panelak erabiliz, hor, 20 argazkilarik, 40 formatu handiko argazkiak erakutziko dabez, kalien. Hau da, arteak kalera atarako dugu, Gernikako argazkilarien arteak kalera atarako dugu, eta kalea erabiliko dugu, eta kalean dagoen mobilari hori erabiliko dugu argazkiak eta arte hori erakusteko. Beraz, nik usten dut badala oso interesgarria dela formatu hori, zera, atetik, leku itxietatik, COVID-ek, ez, eraman gaitu kalera ataratzea dana, ez da, eta, guk aprobetxatu dugu, baldintza hori, beste modu batera gauzak erakusteko. Eta izango dugu, hemen aurkezten dugun erakusketa, izango dugu kulturretxien, baiakalien izango dugu beste hori. Eta nik usten dut, Gernikarrentzat, nik uste dut oso ondo geldituko dela. oso handia izan da. Kultura batez be egiten dugu jentiak ikusteko. Eta COVID-en kasuan problema jentea gara, ez? Beraz, bat bestiari kutsatxe gara, orduen bakaro, guretzako oso importantea zentzutzarrien izan da. Egia da, kulturako jentia, oso imaginazioa eta beti erabiltzen dela a tope, ez? Orduan, erabili izan dabe, beste medio batzuekin gauzak sortzeko, nik usten dut danok gure etxien konturatu barik askotan kultura.
ikusten, entzuten egon garela. Eta horren atzien beti dauz sortzaileren bat, ez? Nor ez da egon serie bat ikusten, edo nor ez da egon musika entzuten, edo kontzertu bat ikusten streamingen bidez, ez? Hori da kultura azken finien, eta horregaz elikatu izen gara konfinamentuen gehien bat, ez? Beraz, oso importanti da, eta eragine oso importanti izan da, beraz, neurri higieniko eta sanitario guztiekin, baina berriro ere bueltatu behar gara, erakusketak ikustera, antzerkira joatera, eta bueno, apurka-apurken ikusten du joango garela errekuperatzen ritmoa. Hemen dauzkagu, lehen aipatu dugu zen Luis Iriondo eta Jose Antonio Uriguen, eurek esan da, ekarri da bezinen kuadroak esan da, konfinamendu ezetarako aprobetsatu dut, pintxetako, zer ingon eman iketzien, orduan ikusten dut artistak oroar aprobetsatu da bela, euren, etzien zauzela, eta artistak askotan bere bakarta dira sortzen dugu, orduan, ikusten da bai erabilizan dutela, eta gero, orain teknologia eta medio asko dauzelez, ikusi dugu zema plataforma, ez bakarrik bere bakardadean lan egiteko, talde lana eginda, grabatu dire gauzak, musika taldi grabatu dabez kontzertuek, guk adibidez, musika eskolako ikasle eta irakasleak lan izugarri egin dabe konfinamendu garaian, euren artean sortu dabez bideo asko, kontzertu asko, beraz, nik usten dut izan dela, beti atara behar da alde ona,
esan bat dugu formatuen aldetik diferentzia asko dauela, bagaietan be bai. Askotan, paisajetatik hasita, baina adibidez, tasio batek, ilustrazioaren bidez, baiten dotzuzulako gizarte kritika zorrotza, edo argazkilariek betitekie beste ikuspegi bet, ez dana, igual pintore batek daukana, nik uste dut danetarik, eta gero eta zabalaua. Igual oindala urte batzuk, igual paisajeak ziren gehien bat, artistak motibatzen ebana, baina gaur egun nik uste dut hori mundua asko zabaldu dalez, ikusileik ez, Urdaibaiko argazki batetik, igual Miamiko argazki bat. Tamen oso zabala da tematika. Kasu honetan, ez dakit dauen obraren bat bombardeoaren inguruan, izango nuke kasu honetan ez dauela, baina badaude normala da, gure historiarekin batera doa, Gernikarrokara garen modukoak jaso dugun historia jaso dugulako, eta azkenean artistak erreflejatzen dau, berak personalki eta bere inguruen bizi zen da bena. Orduen maite dozu zen paisaiak, edo bizi izan duzun historia, edo zure gurasoe, edo aitxitxamumatik entzun dozuna, hori adibidez arte estenikoetan eta bebai asko ikusten da, adibidez gure artista Gernikarra dan Siomararen azkenengo lana, berakin dugu dantza garaikide bat, horren inguruan, bombardaketan inguruan, eta berak emoten da dena salpena, hori da, berak bere amumari entzundako historioetan, horretan oinarrituz, gero, berak egiten dugu ditu, bombardeotik hasita, eta orain dantza oso moderno bat, orduen normala da, zuk sortzen duzu zure barrutik, bizi izan duzunen horretatik. Gernikan, memoria aspalditik lantzen dan gauza bat da, eta nik usten dut gero eta gehiago landuko dugula. Memoria historikoa oso presente izan behar dugun gauza bat da, gauzak esaten da moduan ez errepikatzeko, Torteko, lasai asko, hemen, ikusten dozuelez gela handia da, ez da binengo problemarik, izango dugu bi erakusketa, hau eta bekoa, gure kulturetxeko zerbitzu gehienak zabalik dauz, liburutegia bezabalik da osoan, beraz animatu eta etorri kulturetxera, eta nahi dozuenerako, hemen gauz.